etorri luzera, Iaski, pentsatzen, aritu naiz, espaldiko partez, laumati, egin diot mesede bat. Espaldiko partez pentsatu zu. Bai, noski, tarteka ondo dago. Laumati egin diot mesede bat, eta bueltan esan dit, eskerrik asko. Baina esan dit, eskerrik asko, horrela, eskerrik asko. Eskerrak ematen hasita, eman ondo. Eskerrak eman behar dira, fundamentuz, humora pizka batekin, eskerrak eman behar dira, gracias. Ados nau. Gracias! Gadozela gure lehiakideak! Pasa garura bezez! Uxo, endika nahiaren iratze jozu. Bueno, fina. Ondo, oso ondo. Uxo eta endika, gracias beteak, miluzen errekorra lortuta bai hori zen. 20. saioa gurean. Luzaroen aritu ben, bikotea zuena. Hitz batzuk? Plazer handia dara. Bai, ez da? Plazer handia, bagenekin, bueno, susmoa genuen esperientzia polita izanen zela, zer nahi iraupeneko izan dara, baina areta hobea, osake oso pozik. Eta eskerrik asko. Areta hobea eta areta luzea, gainera luzatzen ari delago etengabe. 20 saio, 4.225 euro irabazita. Sekulakoa da, Bai. Oraindik hemen, plato honetan, egin ez duzuenik. Denok dakigula, Zakua irabaz, bai. Egiten hortaz ari. Errapatzen. Baina... Hori ere ez. Alako batean hau ere bukatuko da, eta? Zakit noiz. Baina, pena batekin geratu ginen, ezkenuen hau edo bestea egin. Zuek horrelakoak pentsatu bat ezpada, Zakit, egin nahi duzu dantza pixka bat, edo abestu, edo... Nik abestu nuen hemen miluzeko eskoa, Bai. ez da berriz gertatuko aldela. Ados. Bale, esaten dizut. Baina, bueno, nixen diatetxetik, sumatzen zabiala naizena, baino lasaixeago hemen. Etzarela hain lasaia, normalean, Hori da. Imaginatu nolako. Aber terapia izango da. Bai. Aber terapia izango da. Bai, kontentzio lan bat egiten ari nizela. Zuri hendik azte esan dizut, Bueno, oso ongi ikusten gaituztela. Batez ere Uxueri buruz esaten dute egia da. Esan dute bereziki harrituta daudela. Uxue zela sai ikusten dute. Eske Uxue eta endika, bai, ni ere Ni hor nago. atzeko lanean, pixka Ni ere esku azkatzen hor txaritzen naiz, Hori da, salgarren. Bueno, basegi hortan. Bikote, zorionak, Ongetorri eta upazuek, benetan ikaragarria dalako lortzen ari zaretena. Hiruretik nahiataren, bueno, osondo dago bai, bosgarren eguna, gurekin, laguntxo eginda, Uxueten dikana, bai. Bizilagunak, azken aldian, asko da, 20, noski, errekorrak ere aportuta, baina posto osondo dagoaren, Bai, espero genuna baino gehiago, así que guk postozik. Guk espero genuen trikitixa. Zuzegarri? Beste negoziaketa bat egin beharko. Hoi da, zerbait hobea Genuen publikoak egingo duzuela. Pena. Baina, hurrengorako? Eskatuko diegu. Bueno, a ver. Aurrera egingo bazenute, trikitixa eta miluzeko eskua? Eske praktikatu inbeat. Bueno, hurrengorako, demora daukazu tartean, bai? Ados, seinatuta jarraituko du negoziazioekin. Naia, bueno, finaltxue, falta, hori bai? Finale iristie. Oso zaila. Eta dirutxua purtxue lortzie, baina bestela gaurze. Ondo pasade, a ver. Hori da. Elburu hori da gorro bai. Eskutxik ez zeia. Ez. Ongi etorri, neskak. Eskerrik asko. Iratxe eta Josu gurean, ongi etorri bikote. Kaixo. Ongi, urduri baina gogotzu. Nondi gatoz? Iruñetik. Nafar derbia. Txan. Nafarra erresumakoek, igual, erreginak bidaliko dituzte, etxera? Hortara etorri zarete? Bai. Zuzenean. Lehia zaila dago, bai. Hori. Bai, ez da? Gainera arrotxapeakoa da, osake. Kontuz, hemen derbia maila askotakoa dago eta... Eta maika zera mala, bai. Bai, ezagutzen zineten edo... Bai, Josu, bai. Ondo. Eta zer moduz? Esan, telebistan lasaia, Uxue, Bai, harrituta nago ni ere. Iratxe, zertan aritzen zara? Erizaina naiz. Erizaina zara, orain gainera espezializazioaren bat edo egiten? Bai, kirofanoko esperto bat egiten. Guau! Ze garrantzitsua hori, Bai, bueno. Josu, zuk ikasi zenuen? Nik zinema eta ikasi nuen argazki zuzendaritza eta interesgarria. espezializatu nintzen pixkat argian eta horrela. Zer moduz, hemengoak? Bueno, ongi. Ongi. Zineman aritu zara. Oso desberdina da. Ja, zinemakoa da... Beste patxada batekin egiten den lana, ez da? Hori da, zineman zentratzen gara asko, batez ere itzalean, nola geratzen da itzale eta horrela, eta hemen da beste sistema. Beste kontzeptua da. Ze pelikula egin dituzu, esaterako? Aipatu daitekenik edo? Seriak egin ditu bat gehien ere. Egin nuen, abidez,
egon nintzen internadon, edo egon Bai, nintzen... Atzerrian ere, bai, orduan. Bai, egita amerikano batzukin Vampire Academy. Wow! Segurakoa, ondo. Wow. Bueno, itzalak eta argiak izango ditu Miluzek ere. Oia, denak ondo kudeatzen dituzuen. Ados, bikote, zorte hon, ongi etorri. Ba, ongi etorri guztioi, eta ondo entzun, gaur, jokoan, Miluzen zakuan, 75.000 euro! Hau. Eskerrak eman behar dira gerraziaz, esan bezala, eta txalo ere alako behar da. Haupa, ondarru! Haupa! Begote izuela! Haupa zuek! Rururru, sei hartan. Ba, lanean, azteko arrasto gure lehenengo proba. Ate joka daukagu eta ate guztiak zabalduko dizkiogu, puntuei batez be. Lehenengo arrastoa, lehenengo taulan. Batez, bi nahi ditu. Bizikleta. Gerezik. Mandarina. Gehienetan, eskailera aurkituko duzu. Etxe bizitza. Duplexa. Bueno, Adosatua, ez hori ez. Deskantsuaren tenplua izan daiteke. Litera. Ondo! 80 puntu. Deskantsuaren tenplua izan daiteke ez beti. Aldut konta gure dato biografiko bat. Bai, noski? Bai, Bilbon eta? litera batzutan lo, Antxon Goizen, sartu bez, kotxoien lurrera. Bai, Oso gogorra. Oso gogorra. Gertatu zen, literalki. bai. Berziklatutako txistea, bai, bueno, baina jotxalo berriz ere. Ondo, igual zan, Bai. eskieratatik ez igotzeko. Igual eskieratatik ez igotzeko. Edo buruarekin ez jotzeko, goiko aldea. Neskak, bigarren taula, lehenengo arrastoa. Zerrenda askotako osagaia da. Gatza. Oliba. Pasta. Geldialdi bat egitera behartuko zaitu. Una da, arrastuen. Paso. Zuetzai nahiak ze indarrekin esaten duen. Paso, ondo. Komuniko papera. Geldialdi bat egin, ondo, bai. Ze martxan ez da ondo. Paso. Esaten duzunaren esanahia aldatzeko boterea du. Esan nahia, Literalki gainera, hau behar. zerrendak... Tegia. Paso. Ironia. Puntuarekin, bikote polita osatzen du. Guzti ona. Koma. Osando, Bikain! osando. Zerrendatzeko, torri dira, naia, koma, arene... 70 puntu, ondo. Osando, Iratxe eta Josu, puntutxu batzuk. Ia lortze ditugun, ia hirugarren taulak, zer dakarren. Hirian bertan, horrelako gutxi. Behiak. Kobazuloa. Belardia. Usain basatia da nagusi. Iratxe Josu ondo lehen, Gertu zailtz. Bai. Gertu, Josu. Basur. Zer? Txerria. Basurdea. Ikuilua. Osando, Lauro geita 10 puntu, irurara, bai, gertu ibili garata. Ondo, usu hendika, errekorra ospatzeko. Juerga. kirolapur bat. Ez orain imintziak, mesedez, zentra gaitezen. Imintziak egin, baina ospatuz, aldi berean. Hartu lekua, mesedez, nahi ataren bestaldean. Eta juerga gero, hirurak asmatuz gero, denbora. Gozen? Irristatu. Mendia igo. Ez. Eskaera hori. Irristatu. Trineoa. Ez. Aldapan bera irristatu. Irristatu. Txirrista. Bai, txirrista Txirristan bai. jetxi, ondo. Zubea.
Handigoa. Bai. Zirauna. Handiagoa. Zuge mota bat da. Bai, Anakonda. Oso ondo. oso ondo. Pelukeroa. Makillatzaileat. Batek bestea makillatu. Pertsona batek bestea. Bi dira, bat da. Makillatzailea Eta bestea? aktorea. Bueno, edo... Edo... Pertsona. Ba, Bai, makillatu, bai. Ondo. Makillatua. Da, ite berizkera bestela gorra, bat da makillatzailea eta bestea pertsona. Makillatzaileak ez dira personak, makinak dira. ETV-kuek makina batzu ditu zaurpegi danok. Ze persona onak. Argiztapena ona Josu Platuen, bai makillaje bai, 60 puntu hau pasuek! Eta gero tarteka aipatzen duguna, bueno, berezkoa ere, ez da... Oinarri ona, lanerako. Miraririk ere ez dute egiten, adegia. Nahi, Arene, mirariak egiteko prest? Bai, saiatuko Bartu lekua. Ondo, nahia, zuk erantzun ozen. Bai, iratxe jozu bestaldean. Lehenbiziko puntuak, behar dituguta. Ozen. Kamiseta... Etxean. Pijama. Jantzi... Armairua. Zer da? Dendan armairuan arropa eskegi. Zer da? Pertsa. Pertsa. Ondo. Bai. Bigarrena. Borobila... Pilota. Intxaurra. Osona. Txakurra. Eiztaria, txakurra eiztaria eta untxia. Eta erbia. Erbia, oso ondo. Oso ondo. Ondo. Eta intxarroak ikusita ze etorri zaigu gogora, lehenbiziko zagarrotegira joan da. Hori ez egin, mesedez. Bueno, edo, nahi duzuena. Horregon gora, ikusteko horregon gora. Irurak asmatu eta 60 puntu. Ez gara gu orokortu zaleak, baina askotan nafarrak. Guazen zagarrotegira urtean behin, zuek txintxo, ez da? Bueno, baukagu ja hor plan bat. Baukazu, Bai. Kopeta zaindu mesedez, eta hartu lekua orain, usu hendika bestaldean. Nafar derbia hemen, Bi taldea aurrez aurre. Elkarlana. Ea ala den, denbora. Trena. Lokomotora. Makinista. Makinista. Metroa. Tragaperra Apustua, xigetako bat makina. da. Joko makina. Jateko zerbait da. Salsa tostada bat. Tostada gurina. Marmelada. Bai. Arrantzan ari zara? Ia. Isuna. Isuna jartzen. Ez. Loteria. Zea. Bero. Bingoa. Bingoa. Bingo jokalaria eta Bilgoko saloiko langilea. Ez dakit. Joko txeko... Kantaria. Oso. Oso. Bingoa kantatzen duena, oso ondo? Hori ere lana baita, kontuz. Ondo, eta divertigarria. Bingo. Linea. Bingo, ez, bingo. Bingo. Danak, 60, bingo. Bakarik suertia bingoen. Bai, mugetarik. Talentua da suertea gara gara, ez da? Junara eta, 27, Taka. danak neure kartoikuek. Bai, kostazu. Ondo. Joaten zarete, usu hendika? Ez. Ez dago zu demorarik, miluzen hainbeste demora pasata? Ez du guain beste sorte Besteak beste horregatik. Ondo. Hemen hobeto. Eroglifikoak, hau pasuek, lehenengoa, denpora. Perretxiko horrek dauka... Ben... Bai? Ben... Venenoa. Osondo? Venenoa. Dame veneno. Ben, ikusten dugu, dagoela N-O-A. Ben-N-O-A. Osondo. Eta ja, venenoan zerbait izango balu, zenbat, zoratu. Ondo. Hori mongi badaia zuzenean. Bueno, urrengoa. Bigarren eroglifikoa denpora. Arrainari beti botatzen diot. Bai. Limoia. Bale. Berrogeita maika. Eta horre erromatar zenbakiak ateratzen ditugu. L-I eta M... Mila M, hori da? Goiari gekenduta oia, limoia.
Uxue zela zai, endika ondo baita ere, eh? Kontua da, irakurtu salita esan dut arrainari, pues arintzen etxatzen arrainontzi batean, eta... Ja. Endika ondo, puntu! Zer berriz dena hasiko da jendea. Zela zai azaldu zuen Uxuek, arraiaren kontua, eta endika berriz. Neskak, eroglifiko batzuk, danak osmatzeko prest, noski. Lehenengoa. Telefonoa ahaztu dut. Nor da? Ni idea. Kean. Ke, ja, bai, nor da? ni idea. Telefonoa ahaztu dut? Ez que dakizen da. Alare ketan dago. Kea baino ketan. Telefonoa ahaztu dut. Ketan, txaketan. Txaketan, Chuck Norris. Chuck Norris, ez? Chuck Norris eta Chuck ketan. Aztegiak, nahi ematen zuen sekulako... Bai, oraindik badau, Egunero ikusgai. Bai, ez da? Bai, zelan da, Power Rangers, Ranger. Walter, Texas Ranger. Texas Rangers ikusgai hau gaur egun. Dino, Chuck Norris ikusgai dago. Bale, bigarrena, denpora. Nola da izena zure aizpak? Ui. Ixa? Belarra? Arene bai. Xe? Bai? Xe? Ez? Ze letra da? Ixa? Bale? Ixa? Ximena? Isa? Jarraitu? Belarra? Bale? Isabel. Bale? Amak zenbaki erromaterrez. Ixa, belarrari arrakenduta, bel, Isabel. Osando? Nahiak esan du, Ixa, Ximena, adibidez, Ixa zazita. Ondo. Bat izan da, azkenean, 50 puntu beraz. Osando. Iratze Josu, eroglifiko pare bat, fresko, ondo? Venga. Egiteko goz, Etxetik eta ondo? Etxetiko bai. Etxetik bai, hori da. Sofatik ongi, hemen. Baina, bueno. Argiztapen ona dute eroglifikoek, Josu? Bai. Tu ere argi bili, Gozen. Bikote, lehenengo baten fora. Ez ditut inoiz ikusi? Bizeketak. Ketak bai. Lehenengoe? Bale, nola irakurriko dugu? Non? Zezenketak. Bale. Ikusten da, ez da, zeizkia zein dagoela. Zezen, keari akenduta ke, eta tik badaukagu tak. Zezenketak. Bale. Sanferminetan eta, sekula? Ez. Zezenketak ez, Sanferminetan bai. Sanferminak bai. Neu bena joan inoiz? Egoteko gogori bezuk? Gu plazan txarangarekin, bai. Bai, ikusi zuelan zezena eta... Bai, asko, bai. Iratxe Josu, bigarrena, denpora. Zertarako galdetu dut nik, jode. Zenbat urte dituzu? 12. Ama? Ama 6. Bai. Ama bat, eta 6 ikusten genuen erromatarrez. Ubeta hori 6 dalako, ama 6. Osando? Gaur iritsita, bitik bi, 100 puntu bikote. Zazpikitxo bat, jarraian, Ruth Linazak bidali digu Twitter bidez, Bizkaiko Foru Aldundiko webgunean, zebilela, badakizue kukien kontu hau, kukien politika onartu edo baztertu edo, aukeren artean onartu edo bestalde jarraian ikusiko duguna, uztu guztiak. Kukiak, zen nahi duzu, onartu edo uztu guztiak. Eta berak esan du, ez dakit, horrela aukeran eman da, igual uztu guztiak. Baztertu edo esan nahiko zuten, dena dela. Horregoan sartu nintzen, begira, paradoxa, artiatzen webunean, eta esaten dit, kukiak onartzen dituzu. Ruth, eskerrik asko bidatzeagatik. Bueno, tu! Itxan. Ez da egia, asmatu egin dut, baina ari naiz arraunean, hemen. Eskerra Josan eri, beran barri bakarrik entzute zan. Parra, Josean Parra, eskerrik asko! Txiste showa daukagu guk gauero, igual miluzeko nena hori da. Uste dut, Uxue, berriro ere, abestuko bagenu, ez, Errekorraz. Txaron! Denak ari ira Uxueri buruz eta endika, abestuko dugu elkarrekin? Venga, bio batera nahi bat. Venga, bio batera. Ez da zio altu, Asizu, Uxue. Biluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure onare. Oso ondo, biak ere ondo, bai erixe. Fenomeno. Uxue eta nika,
Zuek abestu, zuek aurkeztu, eta zuek estrenatu. Lehenbiziko eskua. Fuerteventurako bidaiatik. Ez da leku txarra. Zein menditan jarri zen lehenengo postontzia? Pagasarrin, Saibin, Anboton edo Belatxikietan. Saibin. Rebotea. Anboto. Osondo. Bai. I. Erne, ze animalia entzun dugu? Polita, Izurdea, saguzarra, antzara edo txinpantzea. Izurdea? Txinpantzea. Txintxoa. Zabolitxe, ondo. Belarri txabalekin eta... Uxu hendika. Zein koloretakoa da? Marge Simpsonen lepokoa. Zakua jokoan, ez. Gorria, zuria, urdina edo beltza. Hau mine matea joan da, Bai, egia esan. Gorria. Bai. Eta ezen abeslaria bere bikoiztailea eta... Bueno, datu asko. Sobran datuak. Guazen. Nola jarraitzen du fiakrasen abestiak? Isolamenduaren laztanik, gozoenak jasotzen. Inor gutxi lazandutako, inor gutxik maitatutako, inor gutxik zapaldutako, inor gutxik bizitako. Inor gutxik zapaldutako. Bizitako. Maitatutako. Inor gutxik maitatutako goi lurretan. Oso ondo. Bartola, ondo, te. Eta txantreara edo, askatu egin nahi duzue? Ez, momentuz ez. Erne, Ze filmetako fotograma da? Irati, Nora, Elbasko, Handia, Josu badaki. Handia. Oso ondo. Argizapen ona plan horrek, Josu. Bikaina. Eta itzalak, eta... Fuerteventurako bidaiatik ekarria, hain zuzen Fuerteventurako hondartza batean daudelako horrelakoak. Bueno. Zein zenbaki ateratzen da Ray Bradburyren eleberrian. Fahrenheit, 4 bat, 5 bat, 6 bat, 7 bat. 5 bat. Oso ondo. Ezaguna da liburua. Baita Fuerteventura ere, zaki segula izan zarete baina. Zu? Ni ez. Ani bai. Inguruetan bai, baina... Uxu hendik aurrera. Nik badute. Bai. Ustez. Bueno, hendika apal, guazen. Oroigarri bat eskatu nion eta harriak ekarri zizkidan. Fuerteventuratik, Bai! Oso ondo. Komo deina, txantreara. Hora gari. Lanzaratoetik ekarten diarrizek. Zaten da, ez? Oso ondo. Nahiarene, bigarren eskua, errebot askorik ez da erori iaztegunak, asmatze dituzuen, berri egunkariko irakurle batek esana. Zein automarka da? Hyundai, Toyota, Stellantis. Honda. Errebotea. Hyundai. Nahiarenek idabai benaterazen horreinik ere. Nik baukat, baina Ni markak. jarraitzet. Animo, Entzun hau. Asmo guztiak ez utzi, edo norrenpe, erabakia zure esku daude. Ze urtetan kaleratu zuen hemendikat taldeak kanta? 97, 2001, 1995, 1999. Garo, eta miretzi. Oso ondo. Karaokeko hitutako bat. Bai, ez da. Bai. N letra. Ze kiroletako entrenatzailea izan da Iraia Iturregi. Futbola, saskibaloia, tenisa, golfa. Futbola.
Oso ondo, futbolarioia izan dakoan, atletiken, entrenatzaile, egon da? Nahiaren, beste galdera bat. Ze esan nahi du kitxuaz Machu Picchuk? Tontor zahar, mendi zahar, lautada zahar, herri zahar. Herri zahar. Mendi zahar. Esta vez. Tontor zahar. Oso ondo. R. Eta nahiarene, galdera zuentzat? Nola esaten diote ontzari erronkarin? Maloia, kostza, boboia, onja. Kostza. Boboia. Vale. T. Esku askatzeko aukera? Ez. Ez, paso. Nahiatarene? Ze herrialdeetako hiria da Nitra? Hungaria, Txekia, Eslovenia, Eslovakia. Txekia. Hungaria. Eslovakia. Vale. O. Entzun hau? Kortaturein ze kanta hasten da horrela? El último ska, mierda de ciudad, sarri sarri, zu atrapatu arte. Zema txaranga, elektrotxaranga. Mierda de ciudad. Siempre lo mismo, mierda de ciudad. Oso ona. Estoy harta, no quiero salir más. Vale. Eta honekin? Ez que ez dut ikusten. Ba... Tripofobia dutenek zeri diote beldur. Zulo elkartuak. Ez que lagun bat dauka. Ja, eta horrelako argazkiak ikusita egiten dira. Ez dut ikusi. Eba, nahi oso interesgarria dau. Eta zer da zehazki? Ez, imaz, oza, batzutan... Irudi batzuk badira, bai. Adibidez, beldurra mateio, bueno, beldurra ez, fobia mateio, dutxako, bueno, dutxa, baineratako... Alkatxofa horrek edo? Ura joaten den unak, zuloak. Bai. Bai ba. Tripofobia, Babito? animo, Neskak, askatzeko aukera. Hor zulo badago, komodini gabe, laguna bati bada ere, bete. Ez que... Blokatuta gaude ez. Beste bat. Entzun. Abestiaren arabera, nongo herriaren alabak gara? Frantziako. Erregea eretzene alabak erade. Maider Galardiren txio batekin gabiltz bueltaka. Ni beti berriaren ekipoan dio. Askatuko dugu edo beste bat? Azkena izango litzateke? Nahiarene? Bai? Askatu edo azken galdera? Aurrera, ba? Bai. Zein herrialdetako platera da Batapa? Kolombia, Venezuela, Brasil, Ecuador. Asmatzen duen taldeak aukera, esku askatzeko. Nahiarene? Venezuela. Ez da zuzena. Bai, Venezuela. Kolombia. Ez da zuzena. Ecuador. Brasil aukera bari geratuko gara. Lastima. Eta Lokazaren arrazean egoteko ausardiarekin segitzea txalo, bero, saiatu dira eta. Bigarren komodina ez du banatu, hirugarrena, akaso? Iratxe, Josu, hau zuen eskua, guazen? Ja, ba. Nostalgiko
Jarri gara. Zer agertzen da Ibilbide taldearen Beltxarga beltza diskoan? Bi beltxarga, beltxarga eta eskua, beltxarga eta aurpegia, edo bi esku beltz. Bi beltxarga. Beltxarga eta eskua. Nostalgiko jarri eta Ibilbide agertu, Eta kasualidadea. Egia zan. Nola esaten zaio traineruko zati honi? Asla, palka, popa, molka. Popa. Molka. Asla. Falka daba. Ene batzuk? Zein estilo arkitektonikotakoa da, Parisko Notre Dame erromanikoa, rokokoa, gotikoa, barrokoa. Gotikoa? Zederra. Oso ondo. Hau, ondo dago ja? Barrizten dabiltz. Ari dira, ez? Bai. Iratxe Josu, zuek ondo? Bai. Segi hortan. Zein da Maurice Gabelen lan ezagunenetakoa? Boleroa, Zigan, Carmen edo Scarbo. Bolero. Tan, tapatatan, tapatatan, tan, tan. Bai. Ke letra? Nostalgiko zuek ere, badezpa da. Horrendik askatzeko aukerarik, bueno, aukera bai, baina. Nola esaten diote ihintzari ataunen? Salaba, mandala, landala edo basala. Landala. Salaba. Basala. Bale. I batzuk? Nahi arene? Eskatu nahi? Horrendik ez? Zer entzun dugu? Makila lurrean, okila zulatzen, txalaparta edo ate bat izten. Okila zulatzen. Txoritxu batzuk entzuten ziren. Ondo. Erre. Eta honekin? Bendeta taldearen Ekainako 24 kantako esaldi bada. Ekainako 24 katortakoa. Nostalgiko jarrita. Iratxe Josu. Aurrera? Ai, aurrera. Zein ez da Katixa Agirreren liburua? Habitat, atertu arte itxaron, amez edo amek ez dute. Habitat. Amez. Oso ondo. Goiatzen labandi beharrena da. Segiatuko... Bai? Kasu endika? Bai. Memoria gazte garaietan lagun minen besarkadetan. Zer nostalgiko endika. Oso ondo. Oso ondo! Bigarren komodina eskuratu dute usuek eta endikak. Markagailuetara goaz. Txantrean, 250 eta bi komodin. 550 puntu iruran. 360 irunean komodin gabe bigarren eta hirugarren taldeak. Idatze Josu arriskatu. Bizitza hori da, atzetik komodin marik ia zer dakarren zein da zuzenak. Aupazuek, lehenengo errondan, magoak dira. Muker, Lumpa, Iago, Txan, Marcel, Edu, Eleder, Adikune, Txoborro, Tor, Eriz. Txan. Ezagunena. Ez txantreako. Txantreako. Kontuz. Txila murtxila. Oso maju da. Santi Antero. Hori da. Naia, Arene. Eriz. Eriz magoa. Ba, Eriz dira oso jotorra da. Bueno, mago izateko izan behar zara. Maju, Iratxe Josu. Iago. Iago azkue, bai. Txoborro. Mira, Josu hau, itzalekin jolasten artista homen da. Naia eta Arene. Edu. Zondo? Iratxe eta Josu. Marcel.
Hau aritzen zen triki-tron ikuskizunean, edo saioan. Venga. Lumpa. Lumpa uretan burua soilik murgiltzeari esaten zaio. Nahiarene? Muker? Zakarra denari esaten zaio, mukerra dela. Iratxe eta Josu, bi erantzun zuzen eta oker bat, une honetan. Adikune. Donostiako musika talde baten izena da hori ba. Ba, momentuz gauzak zauden moduan, punturik bandatu barik lehenengo rondan. Bigarrenera goaz, koloreak dira. Ostina, eskarlata, magenta, kakia, lila, berde kordea, napoles horia, glabel argia, garil zuria, esmeralda, markina beltza. Magenta. Iratxe Josu? Lila. Ezagunak, orain artekoak. Esmeralda. Berde urdindua. Kakia. Kolore hori marroiska. Iratxe Josu? Glabel argia. Hau, asmatu egin dugu ba. Usu eta handika? Vale, bai, bota. Eskarlata. Gorriaren ñabardura bat da, hau. Letra eskarlata. Nahiarene? Napoles horia. Pintura artistikoan erabiltzen den kolorea. Oso ondo. Usu eta handika? Komodina. Komodina. Ostina, zeru urdin kolorea. Naia etarene asmatu ezkero, taula errematatuko genuke eta 150 puntu eskuratzeko aukera. Markina beltza. Opazuek! Oso ondo, 150 puntu, irurara, taula osatuta. Babikain, Iratxe Josu, hirugarren erronda, sorte hona, bestiak. Dira, kantu bat, kantu bat itxaropenari, kantu bat alikarentzat, urrutitik kantu hau zuretzat, kantu batekin, kanturk, kantuz eskartu, kantunera, kantuz sortu naizeta. Kantu bat itxaropenari. Bake faltsua taldearen abestia. Urrutitik kantu. Mandoilek taldearena. Kantuz eskertu. Zesatek. Iratxe Josu? Bai, argi bakazu. Kantuz sortu naizeta. Kantuz nahi bizi, Ramon Martikorena kantatzen du. Kantu bat. Bulego taldearena. Nahiarene? Kantu hau zuretzat. Anjet Dualdek plazaratutako abestia. Ikain gabiltz, akatsik egin gabe, Iratxe Josu. Bi erantzun zuzen oraindik. Kantunera. Sirakusako jatetxe baten izena da hori. Usu eta handika, arna sartu beste bitaldeak, guazen? Komodina. Komodina. Kantuz. Nahiatarene, errematezako aukera, taula barriro? Kantu bat alikarentzat. Kantu bat alikarentzat. Antxon Kazabonen euskarazko kontakizuna da hori. Kantu batekin. Usu handika? Kantu batekin.
107 bestia, 150 puntu, txantreara. Marta Gailurako onera, txaloak aurpazuek, 600 puntu, txantrean, 680, iruran, 360 irinean. Gogor etorri gira ba, Iratxe eta Josu, Nafarren arteko derbi hau antolatu dugu. Ondo estutu dituzu, Bukaera arte ez baitira lasaitu. Zuek gozatu duzue? Bai. Penaz, baina, bueno, gustora egon gara. Argiak eta itzalak eta aipatu ditugu. Zorte pixka bat falta, Josu. Bai. Hori ere egia eta. Arriskatuta eta ez datera. Baina esperientzia baikorra, positiboa. Bai, oso. Zer moduz ikusten da barrutik? Iratxe Josu hau, gero etxetik ikusten dalako eta gero etorri oso desberdina. Etxetik oso lasai, baina hemen ja... Hemen bestelako kontu batzuk, hemen aurrez aurrekoen. Eskerrik asko animatziarren etortzen, aupazuek! Nafar derbia izan da. Nafar batzuk geratu egin dira noski, Uxu eta Endika. Oigarrena, ospatzen hasita ez da, jarrai dezala festak. Nahi eta arene, ez dira gutxiago, Aurrera eta aurrera. Gaur, erantzuten besteak hasita, gainera, sokatiran. Aber horrek suertan bate egun ez da. Hori izango da? Bai. Hori ote da gakoa. Nik uste baietz. Argitu dezagun, hartu lekua, bitaldeek, sokatirara goaz. Denbora. Zein herrialdetan ekoizten da kiwi gehien? Brasilen. Italian zein da pokearen osagai nagusia? Arroza. Zein lurraldetan jaio zen Franz Kafka? Paso. Txekian zein da diagonalik ez duen forma geometriko bakarra? Borobila. Irukia zein da arrautzak jartzen dituen ugaztun ezagunena? Paso. Ornitorrinkoa. Zenbat silaba ditu garaia hitzak? 3. 3. Ze kiroletan aritzen da Goiuri Zabaleta? Pilotan. Zuzen. Ze erakundek arautzen du euskal onomastika? Paso. Euskaltzaindiak. Zein hamarkadatan ireki zen Hondarribiko aireportua? 20. 50. Kantaren arabera, bazer guztietako zein txoko ederrenari esaten diogu agur? Zuberua. Agur, zuberoa, ondo. Zer da topazioa? Iroloa. Mineral bat da. Zenbat da 128 ken 97 gehi 2? Berriz? 128 ken 97 gehi 2? Paso. 53. Nor jantzi dio txapela Nerea Ibarzabali Bizkaiko bertso txapelketan nagusian? Paso. Begoña Iturrizak zein koloreetakoa da Heidiren gona? Horia. Arrosa, zein lurraldetatik banandu zen Eslovenia? Yugoslavia. Zuzen. Uepa. Zein koloretako soinekoa darama Bizkaiak Benito Lertxundiren esanetan? Zuria. Soineko zuria. Nor da Maitasun kapitala, liburuaren egilea? Carmele Jaio. Zuzen. Zenbat kilometro inguru egiten ditu segundoko argiak? 300. 300.000. Ze herrialdetako hiriburua da Manila? Paso. Filipinak. Zenbagarren mende hasieran sortu zen abangoardismoa? 19. 20. Zenbat urtetik behin pasatzen da Halley kometa lurretik? 6. 76. Polita, ederra, zoragarria, zer dira haien artean? Sinonimoak. Sinonimoak. 70ko hamarkadako zein urtetan gertatu zen Gasteizen martxoak 3ko sarraskia? 79. 76. Zein herritan jaio zen Einaute Elorrieta? Hernanin. Gernikan. Zein animaliari diozu beldurra hipofobia baduzu? Ibota Mari. Zaldia. Zein postutan jokatzen zuen Benjik marrazki bizidunetan? Horrelari. Atezaina. Zein urtetan hil zen Xabier Lete? Opa! 2010an. Usueta Endika, bueno, hau nobedadea, harrapatu gaitu. Sokatirak, zemuz? Ongi. Ongi, eta, bueno, tarteo abertxatuko dugu, igual, esango dugu. Ez dakit, nora begiratu, bueno, esateko, zuei. Bueno, aritzegu krapilatzen pixkat agenda, ze badira ja egunak hemen. 20 saio denera, alegia, txalo bero bat. Eta... Alzakigu berriz etortzerik izanen dugun, eta badazpada ere. Bai, ez genuen joan behar badazpada agurtu gabe, beraz, batez ere, bueno, bion izenean jakina, gero gaitu nahi duzuna, baina eskerrak hemen lanean itzareten guztioi. Bai, zuei, Iaskian Jon, Edurne, Josean, Maider, bueno, Ana asko aztuko zaizkit,
baina eskerrik asko, ze oso gustora izan gara orain arte behintzat, eta hortxe utziko dugu. Bai, plazer handia da, benetan zoriondu, nahi zaituzte gu egiten duzuen lanagatik, eta hainbeste etxetan gauero denok osatzeagatik, eta gu benetan oso gustora, eta beti eramango dugu gogoan esperientzia hau. Ea noiz bait, berriz, elkarrik usterik dugun. Usuetan dika gauzatxu bat esan, ia zer lan, bueno, bastante egin duzue, 20 egun, hau ez terrez izaren, eta hemen lan. Gero lana daukazue. Ia zer gertatzen den, baina azkena bada behintzet, esan gure aldetik bebai, zeleiak idanak izan zareten, ikusle moduan esaten dizuet hau, etxetik gozatu egin dugulako zuekin, eta aurkezle aldetik bebai, zemat eskertzenan, Antxon galdera erantzun hauek, eta batez besan, ze harrera datozen lehiakide berriei hori, oso garrantzitsua dalako. Ze bat lehia, eta dirua eta bat eta beste, baina hortik aurrerako kontuten ere primeran dituz. Dori, gure lana izaten da harrera egitea, baina zuek izan da gelatxuen, asko zerraza bizan da dana, eskerrik asko zuei bebai, placer utxa zuen bizita. Jasetzien. Bikote, mil esker, bidazez. Nahi, Arene, hori izango da gakoa orduan, besteak erantzuten astea. Bai, hori izan da. Bai. Hemenik aurrera badaki guztera egin. Bai, hori da. Puntu asko irabazi, eta aldela zakua ere, bai. Erne, estreinekoz gaur finalean, Igual zakua baita etxea. 3 eramango ditugu, Erne. 75.700 euroak. Pentsatuak Marin, Ez da publikoaren berotasuna. Haupa, Ondarru, eskerrik asko, gurekin izateagatik. Da, zakua banatu nahiak esan du, zakua irabaziko dut. Eta pentsa bakarrik, apurtxoet mareatu danok. Neskak, sorteon, leku honien zauzi, etxekoei deialdia gurekin bat egiteko egunea, aplikazio batera, eta ia Nordan Trebiena zuentzat askartasuna da gakoa, nahiarene zuentzat zuzentasuna. Irakurtzaletasun esan dugu, Arene Ibon Martinen liburuekaz gozatzen egoten dela. Bai, baina, Esango zen idake Ibon Martinen disko bat badako, adibidez? Disko bat? Bai. Ez dauka. Ez dauka. Hori da galdetuko dizu. Nahi eta Arene, literatura liburuak eta musika diskoak biak argitaratu dituzte. Denbora. Alex Arduik. Bai edo ez? Miren Arbaiza. Lide Hernando. José Ángel Irigaray. Michel Labegueri. Lourdes Siriondo. Imanol Larzabal. Unai Iturriaga. Maiz Zubeldia. Katisha Agirre. Gotzon Barandiaran. Begiaztatu egingo dugu. Sei. Akats. Minutu erdi, bi egiaztapen egituzue, baina azken 10 segundutan ez. Bost akats? Ia, azken ez batzen. Ondo aldatu den. Egiaztapen egiteko orain. Denporaz kanpoia. Aldaketak bai, nahi bazue. Azken segunduraino. Nahiarene, 11koa kokatu dugu. Urrezko galdera. Eztok 13 mugimenduko kide dira, abotako 2. Denbora.
5 segundo. Nahiaren ez moduz? Tide gabe. Una iturria ba, badakigun orden. Bai. Bertsolaria ezaguna, marrazkilaria, artista... Musikaria eta idazlea bebai? Gutarrak eta zazpi eskaleko kantari izan dakoa, musikan alegia, eta berandu da gelditzeko izeneko novelaren idazlea. Bueno, eta gero novela grafiko asko, eta komiki askoren egilea. Tirak eta... Imanol Larzabal. Badakizu joan ordan, Imanol? Ez. Musikaria? Ez ezkoan jarri dugu musikari huts? Liburu barik, zuzena da? Musikaria soilik baina asko egindakoa, ez da beste lau haizetara izeneko diskoren arrakastarekin. Jose Angel Irigarai, Baiezko eremuan, zuzena da? Poeta handia, baina horrez gain gitarra lagun Urak dakarrena izeneko EPA ere plazaratu zuena. Gizon oso atsegina. Gotzen Barandiaran, Baiezko eremuan, zuzena da? Katamalo, ogerki liburua plazaratu baitzuen, eta ondotik etorri zen musika proiektua ere. Ta liburu ederpare bat, baditu. Alex Ardui, Gatibu. Bai. Musika bai. Musika eta liburuak galdetzen gabiltz. Ez ezkoan, jarri dugu, musikarekin bakarrik utzi dugu, zuzena da? Kantatzen aritzeaz gain 2013an Esan eta Egin izeneko liburu argitaratu zuen, eta hortik aurrerako akatsak Miren Narbaiza musikan soilik aritu baita. Lide Hernandok orain gutxi argitaratu du Izotzura izeneko bere lehenbiziko novela. Michel Labegeri 2 disko argitaratuta joan zen. Lourdes Iriondo musikan bai, eta aurrentzako liburuak argitaratzen ere aritu zen. Xabier Letzarekin batera. Maili Zubeldia H.E.D.en taldearekin bai, eta 2 eleberriren idazketaren ere aritutakoa, eta azkenik Katixa Agirrek ukelelea eta pianoa jotzen ditu, baina diskorik ez du argitaratu. 100 euro, nahiaren zein gozuia, 100 eurogaz, gastatu, noski? Bai, afari matola. Aldatuko dizuet igual 100 euro, 1000 euro baitxik. Bueno, a ver. Hobeto? Horretarako urrezko galdera? Asmatu beharko egon nuke? Bai, haino. Erantzun bikoitza, eta biak zuzenak izan beharko lireteke horretarako. Ez toka mairu mugimenduko kide dira 2. 11 aurkeztu ditugu, eta 2 ez toka mairu mugimenduko kide. Lourdes Iriondo. Bada edo ez da? Bada? Ez toka mairu sorreran emakume bakarra izan zen. Iban ekimena bestea. Sasaiagatik, 60 marka erdira goaz, hortik aurrera, adinak, kontuan izan da, zerrenda horretatik. Zer? Naia, jarene? Ez dakigu. Jose Angel Irigarai. Bueno, jakin hau urrengorako zoragarria dalako bere obra, bere egitekoa. Ez toka mairuko kide bada gogoratuko dugu? 1000 euro irabazteko aukera daukagulako? Hombre, claro. Jose Angel Irigarai, ez toka mairu, zuzena da? Naia eta Arene gaur! Lehenbiziko finala, 1000 euro, saritan. Zorionak! Oso onak!